saio! Uopa, haupa zuek! Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibatazoa eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode, zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara. Ibilaiak zarritu errogara, min gainetan daukagu guk geroa. Erro-arri-ar. Erro gu, arri zu, erro arri-ar. Errozu, harri gu, hartu eta eman. Zatoz gurera, ibai zabaletzera, urrezko itxarrotu zindartu izuzkera. Txikitatik handira rotan bueltan bera, bazterretik erdira tira guretuz geurea. Erro harri-ar, erro gu, harri zu, erro harri-ar. Erro harri-ar, errozu, harri gu, hartu eta eman. Erro harri-ar. Abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara. Errogara, min gainetan daukagu guk geroa. Hartu arnaza, eman eskua, ibai zabalen lur berritua. Hartu arnaza, eman eskua, ibai zabalen lur berritua. Errotarriek errekaren indarra zirina, du guztionzako egia euskaraz egina. Erduzu ere gurera, harriari eragitera, erroetan pilatutako goroldioak entzera. Erro harri-ar, indarra zirina, erro harri-ar, euskaraz egina. erro harri-ar, Indarra zirina, erro harri, euskaraz egina. erro harri-ar. Erro harri-ar. Erro
2022ko ibilaldia Bizkaiko ikastolen jaia Bilboko abusu ikastolari egokitu zaio. Maiatzaren 29an 3. aldiz ospatuko da ibilaldia abusun. Pandemia osteko Bizkaiko lehen jai erraldoia familia zein lagunekin euskaratik eta euskaraz ospatzeko eguna izatea nahi du Bizkaiko herri handinetako ikastola txikienak. 2022ko ibilaldiak erro, harri, leloari helduko dio. Leloa oso jolastia da eta argia da, ez? Batetik dago erro. Erroak, sustraiak, sendotu nahi ditugulako, arro gaudelako zer garen, nor garen, errotarri bat bezala bueltak eta lantzen gabiltzalako geure irina, eta geure irina euskara da, ez da besterik. Eta erro, harri, har. Guztira 4,2 kilometro eta 4 gune izango ditu ibilaldiak. Ikastola gunea, abusu ikastolan, erro gunea, Ibai Eder Parkean, harri gunea, Oiagarran, eta har gunea, Montefuerten. Antolatzaileek azaldu dutenez, musika, jokoak, ikuskizunak, tailerrak, kirola, dantza, ipuinak eta askoz gehiago uztartuko ditu ibilaldiak. Horrez gain, ibilaldiaren zirkuitua eta guneak garbi mantentzea eskatu dute, eta gaineratu dute erasorik gabeko jaia izateko protokoloak landu dituztela. Maiatzaren 29 bitarte alaber ibilaldia.eus webgunean ibilaldiari buruzko informazio guztia dago eskura. Eskeria badeko ze txanda guztiak lotute, ja infrastruktura guztia ja dago prest. Orain ja azkenengo txanpan ja lapabera tokatzen jaku eta bueno, aurrera. Bakarrik geratzen zaigu ja eguraldi ona, ez? Ja hori ere enkargatuta dugu, orduen. Listo, eguna iristeko zai. 3. antolatzen dugu eta ia esan oso erronka handia izan da. Azkenan ezin dugu ahaztu 2 urtez egon garela pandemian, orduan berriro berreskuratzea, azkenean kriston elkarlana egin izan dugu guraso, ikasle, irakasle guztien artean. Urte osoan zehar egindako lanari esker, bai lortu dugu berriro, nolabait kohesioa lantzea ikastola mailan eta zentzu horretan oso pozik gaude. Azkenean mobilizazio hau deitu izan dugu ez, bai gazteok sortutako edo izan da, euskararen egoerarengatik kezkatuta geundelako, baina hasieratik ipini gara euskalgintzarekin kontaktuan, harremanak egin ditugu, lankidetzan aritu gara ez, ikusten genuelako mobilizazio hau izan bartzela inflexio puntu moduko bat ez, bai, euskararen egoeraz jakinarazteko, ze uste dugu, azken boladan igual, eman dela asimilazio moduko bat, gauzak ondo daude, eta ez da egia, gero eta gehiago, baina larria da egoera, eta orduan uste dugu, bai, herria aktibatzeko eta antolatzeko momentua dela, eta aldi berean, herriak eskatzeko ez, eta exikitzeko egiturazko neurri batzuk, egoera honi aurre egiteko. Nik aurre bi hitzekarriko nahiko nituzkeona, ilusioa eta inflexioa. Ilusioa berriz ere Donostiako kaleak beteko ditugulako ilusioz eta determinazioz. Euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko eta euskaraz bizitza gure eskubidea dela lau haizetara zabaltzeko. Baina hori guztia esan bezala ilusioz egingo dugu. Ilusioz eta hau benetan esan behar dugu ikusten dugulako euskararen katea ez dela eten. Gazte euskaltzalen sareak determinazioa erakutsi duela euskararen borrokarekin aurrera egiteko eta beraz euskararen kate begi sendo bat izango dugu hemendik aurrera. Iruditzen zaigu gaurko eguna segititza historikoa den, baina benetan euskararen historian argazki hau gorde beharko dugu. Eta inflexioa, Begoñak esan duen bezala, gaur egun oraindik Euskal Herrian ez dago euskaraz bizitzerik. Eta horretarako beharrezkoa da, behingoz, hizkuntza politikak berrikustea eta euskaraz bizitzeko eskubidea ahalbidetuko duten politikak ahalik eta arinen abian jartzea. Horretarako bildu gara hemen, batasunetik, bateratasunetik eta aldarri bakarrarekin, euskara aurrera. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Jo, ikusten, hementxe dago. Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara eta hori da garrantzitsuena. Por cierto,
nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai ez? Zerrero txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez-kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez-kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizu behar bada Portaventuran ospatzeren etzan, plantxarra, Ixo, joder! Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut, nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue, ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko ote duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz, haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue, horra zaudete. Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez-kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez-kolpe saioak beste 100 edizio beteko ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote espirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez-kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez-kolpe 100. saioa. Klimaldaketa itsasoko urmailaren gorakada berotzeak larrialdi egoera areagotzen da mundu osoan. Pirinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu da 1983tik, eta beraz 20 baino ez dira geratzen jardunean, eta oreka egoera delikatu batean daude. Hori da hain zuzen ere klimaldaketaren Pirinioetako behatokiaren Adapir proiektuaren ondorietako bat, 1949tik 2020ra urteko batez besteko temperatura 4,6 gradu igo dela ohartarazten baitu. Horrekin batera klimaldaketa neurtzeko funtsezko adierazletako 4 markak hautsi zituzten 2021 batean, munduko meteorologia erakundeak adierazi duenez. Horren arabera giza jarduerek planeta mailan aldaketak eragiten dituzte lurrean, ozeanoan eta atmosferan, eta aldaketa horiek ondorio kaltegarriak eta iraunkorrak dakartzate garapen iraunkorrerako eta ekosistemetarako. Berotegi efektuko gasen pilaketa, itsas maila, ozeanoen berotze edukia eta hain azidotza dira markak hautsi zituzten adierazleak. Horiei dagokienez txostena nabarmendu dute ozeanoen pH-a azken 26.000 urteotako mailarik baxuenean dagoela, eta azidifikazio hori gertatzen dela ozeanoek xurgatzen dutelako gizakien ekintzarengatik sortutako karbono dioxido isurketan ia laurdena. Itsas mailaren igoerari dagokionez goia jo dute datuek. 2013 eta 2021 epean 4,5 milimetro igo zen, batez beste urtero. Horrek esan nahi du 1993 eta 2002 artean erregistratutako halako bi egin zuela gora. Hori gertatu da txostenak dioenez izotz kontzentrazio handiak masa galtzen eta urtzen ari direlako.
Hori ez gain nabarmendu dute Antartikako ozono geruzaren zuloa ohikoa baino zabalagoa eta sakonagoa izan zela iaz, hain zuzen 24,8 milioi kilometro kuadrokoa. Testuinguru honetan Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundaren idazkari nagusiak energia eredua aldatzeko deia egin du. Erregai fosilak kale itsu bat direla adieraziz ingurumenari dagokionez, baita ekonomikoki ere. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazte gehienen iritziz egungo egoerak larrialdi klimatikokoa da, eta nagusiki amorrua eta sumina eragiten diete klima aldaketaren gainean pentsatzeak. 50% uste du klima aldaketaren aurkako borrokak lehentasunezko izan beharko lukeela Euskal Autonomia Erkidegoan. Gazteen Euskal Behatokiak argitaratu duen klima aldaketa, energia trantsizioa eta garapen jasangarrirako helburuak inkestak jasotzen ditu datuok. EAEko 15 eta 30 urte bitarteko gaztei egin zitzaien inkesta. Gazte kolektibo horren iritziz aurrerapen zientifikoek ezingo diote klima aldaketari aurre egin, guk bizi estilo aldatzen ez badugu. Gazteen ustez egungo eredu ekonomikoa eta kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Era berean gazte gehienek izan dute trantsizio energetikoaren eta Europako itun berdearen berri. Baina gehienek ez dute uste posible denik itun horren helburu nagusietako bat betetzea. Alegia 2050erako berotegi efektuko gasen zero emisio garbi lortzea. Klima larrialdiaren harira Goan Earth aldizkarian argitaratutako ikerketa berri bateko hartarazi duenez, klima aldaketaren ondoriozko ingurumen temperaturen igoerak eragin negatiboa du gizakien loan, urtean atxeden orduak murriztuz. Hala ere funtsezko giza jardueretan ere eragin handia izan dezake, ongizaterako funtsezkoak diren jokabide emaitza psikologikoak eta fisiologikoak barne. Ikertzaileen arabera bere aurkikuntzek iradokitzen dute 2089 urterako temperatura suboptimuek urtean 50 eta 58 lordu hartan igatu dezaketela pertsona bakoitzeko. Gainera uste dute temperaturak lo galeran duen eragina nabarmen handiagoa dela diru sarrera txikienak dituzten herrialdeetako egoiliarrentzat, baita adineko helduentzat eta emakumeentzat ere. Alokairuen prezio garestiak, emantzipatzeko zailtasunak eta etxebizitzak erosteko ezintasunak horiek dira besteak beste gaztek dituzten arazoak etxebizitza alorrean. Jaurlaritzak laguntza bat eskaintzen die gazteei alokairu horiek ordaintzeko. Hala ere, nola ikusten dute gazteek laguntza hori? Nola bizi dute gazteek etxebizitzaren afera? Horregatik, 11 telebista kalera atera da gazteen ahotsa jaso nahian. Bueno, argi dago, gaztetasunaren prekarietate hori ja bihurtu dela estrukturala eta bizi baldintzen okertze bat bizi dugula eta gu gaztiontzako oso gatza da, etxe bizitza batera sarbidea lortzi ez badan, gure gurasoan edo aurrego belaunaldiak lortutako guzti hori ez badekozu koltzoi moduan, alkilarrak oso altu dauz, oso imposibleak, denbora osoan, bizilagunekin egon bierre zara eta bestela erosteko aukera oso eskasak dira. Oraindik ikaslea naiz, beraz ez dut etxe bizitzarik. Beraz, nire aita eta amarekin bizi naiz orain. Nahiko zaila, alokairuak nahiko garestiak dira, gaur egun, beraz dirutza asko behar da hori lortzeko. Beraz, alokairu bat, igual beste lagun batzuekin edo, baina bakarrik oso zaila da. Bai, nire ustez, entzun dut, noizbait, eta ondo iruditzen zait azkenean hor laguntza bat izatea edo, azkenean hori da garestiak direlako pisuak. Laguntza hori hiriburuetan bizi bazara, ia ezin duzu jaso, beraz, ideia ona da, baina ezin da erabili oraindik. Seguru nahu, gazte batuntzako oso baliagarriak direla eta laguntzen da biela, baina oroar partxe batzuk dire, azken finien etxe bizitza eskubide unibertsal bat izen biharko leiken moduen, horrelako neurriak izen biharko leukiez bebai, giturazkoak eta strukturalaz eta sarbidea bermatuta egon beharko leke mundu osoaren zat, eta horrelako laguntzak hori ez dabe bermatzen inondik inora, kapitalaren logika horrek gaientzen da belako, onino espekulazioa eta presioen igoera gure soldata erreala eta erosmen almen erreala berantza doien momentuen. Uda heltzear dago eta honekin batera jaiak. Emakundek egina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko foru aldundiekin eta eudelekin lankidetzan, jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida aurkeztu da.
Ez dago aitzakirarik, eta jaiak ezin dira aitzakia izan emakumeok jarrera sexistak jasateko. Emakumeok jaiak askatasunez ospatzeko eskubidea dugu. Eta hau bermatzeko jarrera aktibo bat behar dugu gizarte osoarena, erasoen kontra eta berdintasunaren eta errespetuan oinarritatuko harreman alde. Udalen artean banatuko den gida, jaietan emakumeen aurkako eraso matxistak prebenitzeko herrietan egiten ari diren lana indartzea du xede, berdintasuna eta errespetua ardatz direlarik. Uda berezi honen aurrean egoerak larritzen du. Izan ere, oraindik emakumeak jai giroan ez dira behar beste seguru sentitzen. Pentsatzen tamalez, beti bezain txarra izango dela, edo ez dakite azkeneko datuen arabera bai ikusten dela, edo zein jai, herritako jaiak hasi direla orain, eta datuak ez direla bat ere onak, eraso homofobak ere igo dira izugarri pila, eta bastante larrituan nago egoerarekin, ez? Azken aldian bai agertu da iragarkietan gero eta eraso gehiago dela batez ere hemen Gasteizen, eta pizka bat kaletik agian ateratzea bakarrik gauean batez ere beldurra, baina goizez ere bizi ditut horrelako erasoak. Cuando salimos de fiesta, por ejemplo, yo intento no volver nunca sola a casa y así, porque sí que cuando vuelves sola parece que ya si tienes a alguien detrás ya piensas como que te va a hacer algo así y siempre vas como con el miedo de que te va a pasar algo. Eraso matxistak identifikatzeko eta prebenitzeko, eraso baten biktimei arreta emateko eta eraso bati erantzun publikoa antolatzeko jarraibideak emateaz gain, erantzkin bat du, bereziki ostalaritza sektoreari eta txosnei zuzendua. Gara hemen, 2022ko maiatza honetan betetzen direlako 501 urte Iruñeko hiritarrak gaztelar konkistatzaileen aurrean altxatu egin zirela. Eta guri batetik iruditzen zitzaigun jende horrek matxina harretan parte hartu zuten iruindarrek omenaldi bat merezi zutela, horrela egin genueniaz eta horrela nahi genuen egin aurten, eta gainera egin nahi genuen dantza baten bitartez, alai, ospatuz, duela 501 urte egin zuten bezala. Gure aldarri nagusiak jakinak dira, Nafarroa berriz altxa jaio zen buru jabetza aldarrikatzeko, iruditzen zaigu 21. mendean Nafarroak eta oro har Euskal Herriak dituzten erronkei aurre egiteko beharrezkoa duela burujabetza berreskuratzea. Horretarako ezinbestekoa da masa kritikoa sortzea, kalea hartzea, aldarri hori ozen entzun dadin eta taula politikora igo dadin, eta horretarako bereziki gaur elkartzen gara, dei berezia luzatzeko Nafar gizarte osoari eta Euskal Herriari ekainaren 5ean Amaiurren ospatuko dugun Amaiurraldian parte hartzera, benetan 4 haizetara zabaldu dadin burujabetzaren aldeko aldarria. Nafarro
C'est parce qu'il a décidé de partir. Menturapean larrurik